guztioi, arratsalde on guztioi, ongi etorriak Koldo Mitxelenak eta Miguel de Aramuru Gipuzkoako historialarien elkarteak antolatzen duten hirugarren edizioaren, hitzaldien hirugarren ediziora. Aurten ikusten dezuten moduan programa eta guzti dakagu, horrela, aurretik ere bakazute programa eta bakizute segunetan eta zeitzaldiak izango dien. Urtero bezala betzi hitzaldi dira, denak historian inguruan. Saiatzen gea urtero bezala pixkat antolaketa diakronikoa egiten, hau da, aintzinetik gaur egun arte. Baldin eta urte batzutan gehiago izango dira erdiaro edo aintzinarokoak, gutxiago aro berrikoak edo aro garaikidekoak edo alderantziz. Eta aurten pixkat antolatu duguna izan da Gipuzkoako historiaren pasarte ez ezagunak, ez? Pixkat horre gure historian oso garbi edo oso ezagunak ez diren gaiak edo, ez? Beti gai potoloak izaten dira, irizpideta, baina kasu batzutan holako beste gai batzuk edo baztertutak gehatzen dira. Eta, nahi izan dugu gurera ekarri adira emateko edo, ezagutzera emateko. Gaur hasiko gea Joxan Mujika Lustizarekin, beha horre tituluan, atean dazkazute programak, gero irteran nahi baitu zute hartu. Eta hor programan ikusiko zuten moduan, beha hitz egingo digu ehorzketa buruz, batez ere burdin aro garaiko ehorzketei buruz. Beha aspalditik dabil kontu honekin, batez ere megalitismoen inguruan ikerketa egiten, induzketa egiten, Aralar ingurun eta bestelakoetan. Bera berez Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da, geografia, aurre historia eta arkeologia departamentokoa, Gasteizen egiten du lan. Eta dozentziaz aparte ere, ikerketan aritzen da, normalean, udaran eta induzketa egiten. Eta gaur ekarriko diguna da pixkat, epe luze horretan, bere ikerketak eman dituzten emaitzak edo, pixkat. Eta besterik gabe, hitza ematen diot, aldez aurretik, berari eskerrak emanez, gure gonbita hartzeagatik eta gurekin hemen egoteagatik. Besterik gabe, aurrera. Kaixo, arratsalde on. Hitz egingo desarreratxo bat, ikusteko nola ehorzketak eta metalaroan hasten naiz, eta horren horretik ere bazeudela, ohiturak edo ritualak eta ehorzteko, eta pixka bat azal-azalez azalduko dizuet hori, eta gero batez ere metalaroan egon diren ritual ezberdinak aipatuko ditut. Esan beharko litzake, esate bateko aztarna zaharrenak, eta ez justu Gipuzkoan, eta Euskal Herrian ere aztarna oso gutxi dago, paleolitoan, hau da, orain dela 12.000 urte baino gehiagoko garaietan, ia aztarnarik ez dago. Europan zehar da ikusten dena da, nolabait hilobirak eta kasu batzutan izaten direla haitzuluetan, eta beste batzutan aire zabalean. Orduan, niretzat importantea ez da konturatzea haitzuluak nik aipatuko ditu metalaroan, baina ia ordurako erabiltzen hasita zeuden. Nolabait jarraipen bat dago haitzuluak erabiltzeko orduan hilobi toki bezala. Eta paleolita bukatzen denean, klima epeltzen hasten denean da, ia baditugu hemen hilobi batzuk, bat izango litzake Jaizkibelkoa, orain dela 9.000 eta 9.000 urte ingurukoa, eta gero beste bat Deban, orain dela 8.000 bat urtekoa. Hori, azken batean hori dira hilobiratze batzuk bakarkakoak, eta nolabait suerte egon da aurkitzekoa eta gero konserbatzekoa. Baina garai honetan, Europan toki batzutan ikusten dena da sortzen direla lehenengo hilerriak. Orduan,
aurkitzen dira hildako asko lurralde mugatu batean, lursail mugatu batean, eta orduan pentsatzen dena da, kasu horietan, talde horia nahiko egonkortuta egon zitxekela. Inguru horretan bastante baliabide zegoela, eta orduan taldea egotezela denbora luze batean da horrekario daudela. Garai zaharretakoak aurkitze askoza zailagoa da, jende asko mugitzezelako, eta etzen hilko aitzuloa, batzutan hilko zen, aitzulo batetik beste batera zigotzenean, edo kanpaleku batetik beste batera zigotzenean. Orduan horik aurkitze imposiblea da. Ondorengo fase izango litzake neolitoa, konturatu behar gerana da, momentu honetan jendea sedentarizatu egingo dela, eta sortuko dira lehenengo herriskak. Ez da gure kasua, baino, Gipuzkoako kasua, baina Nafarroan da, esate bateko badaude herriska importanteak, gero ikusiko ditugu iruditxo batzuk, adibidez, Los Kaskajos edo Urantzian edo Los Arkosen. Orduan ikusten deguna da, jendea pilatuta edo, nolabait, pilatuta edo, dagoela gune batean, eta orduan sortuko zaien arazo bat izango da, jende hori lurperatzea, hiltzen direnak lurperatzea. Ez asko zirelako, baina belaunaldi batzuetan toki berean egonezkero, jende hori lurperatu behar da. Talde horitako batzuk ez dira beti hor seguruena bizi izango eta mugituko ziren, esate bateko ganadukin da ibiltze zirenak eta. Orduan, gertatuko dena da kasu batzutan herrisketan daukituko ditugula hilobiak eta beste kasu batzutan mendialdean. Orduan, bi zehatakoa daude. Eta taldeak hilobiratzen dituzten horien ezagurriak ezberdinak izango lirateke. Naiz eta toki herri berdinetik izten. Hori gaurko egunean izango esan hartzaileak mendian daudenean talde bat izango dira eta garai horietan antzeko zerbait gertatziteken. Esan behar duguna da, hilobiratze mota honek, oain ikusiko ditugun hilobi hauek, gutxienez brontzearora arte iraun zutela. Naiz eta Gipuzkoan frogarik ez izan. Eta Gipuzkoan frogarik ez aurkitzeko arrazoietako bata, esate batako, ezetasunak eta ondatuko zituen aztarna horik. Eta gero beste bat, toki oberenak edo, esate bateko bizi baldin bat ziren erreka ondoetan da egon zitzezken lautadetan, gaurko egunean danak iantropizatuta edo herri azpietan egongo lirateke konserbatzen baldin badira ia. Hau, esate bateko izango ditzake etxe bat, zeakoa, Los Kaskajosekoa, Urantzian ikusten zute etxe borobil bat, eta gero zulo batzuk ikusten dira. Orduan, kasu batzutan ikusten dena da, hilobiratzen dituztela, zuloa egin, eta, hau da kasua, hilobiratzen dute, kuskurtuta zulo horretan, metro betekoan edo, eta batzutan, kasu honetan bezala, izango zuen estalki gisako arlosa bat eta bar. Eta horikin batera batzutan agertzen dira animaliezur batzuk, bakar batzuk, kasuren pare bat edo irutan, txakurren bat, eta ohitura hori ikusten da beste toki batzuetan ere, eta batzutan gero sugarriz edo tresnatxo batzuk agertu daitezke. Hemen ikusten dezute, nola dauden. Importanta esate bateko, kasu honetan, herriska honetan, bastante hektarea dituen herriska bata, hilarri bat edo ematen du badagoela. Hau da, gune batean aurkitzu ziren 30 bat hildako. Orduan, ematen du, izango zitzekela, hilarri bat. Hemen ikusten ditugu, batzutan bi edo egon daitezke, eta hauekin azaltzen diren materialak izaten dira, zientzialikarioak edo muskuiluz oskolakin edo egindakoak, batzutan material oso bereziak, adibidez hauek barizitak edo izan daitezke, ez dakite analitikarik eginda dagoen, baina esate bateko etor zitezkeen Katalunia aldetik edo, eta gero suharriak, mota ezberdinekoak eta kuartzoak. Hemen esate dago segmentuak eta trapezioak eta bar. Orduan, nolabait, hilobiratze mota hori beti egongo zen hemen ere bai, bakarrik ez dugu ezagutzen alerik ere. Egunen batean, topo egingo dugu horrelakon batekin, eta gitxo. Orduan, guk ezagutzen ditugun aztarnategiak kokatzen dira batez, hilobiak, kokatzen dira batez ere mendialdean. Eta orduan, hor ditugu, alde batzutan aurkitu izaten dira, bakarkako eosketak. Eta hau aurkitu zen, esate bateko Marizuloko hau, 1960 aldera barandiranek eta aurkitu zuten. Eta da, hilobiratze bat gazte batena, aitzulo honetan, oain dela 6.000 bat urtekoa. Oain dela 6.000 bat urtekoa. Toki horretan bertan, esan behar da, jendea bizi izan zela lehenago garaitan, orduan da, mendialdean dagoen kueba txiki bat, eta aprobetxatzen zuten babesgune bezala, orrutza joate ziren eiztari biltzaileak eta
Gero, sortzen denean neolitoa eta abelazkuntza dagoenean aprobetxatzen dute toki hori bizi izateko aterpe bezala momentu batzutan, eta kasu horietako batean, horietako egonaldietako batean, hiltzan gazte bat, eta lurperatu zuten arkuma batekin da txakur batekin. Txakurren ez da burua den bakarrik edo nola den, baina horrekin. Eta ondoan gertuan, ez hilobian bertan edo harrikosko zehatutako, mugatutako toki batean, azaldu zen, sastagai hau, handia, puñal bat edo. Hilobi hori erabiltzeari utzi zioten, eta gero momentu baten hasi ziren erabiltzen, oain dela 5.300 bat urte, hemen 4.500 edo jartzen du, oain dela 5.300 bat urte, erabiltzen hasi ziren toki hori eortzteko, jendea eortzteko. Eta eortzi zituzten 6 bat gizabanako. Eta gero ustu egin zuten, da gehiago ez ziren agertu. Esan berdena da, orduan, hor ikusten dela bakarkako lurperaketatik, mesolitoan da zeuden kasuetan bezala, momentu batean hasten direla haitzuloa gehiagotan erabiltzen. Hori izango da, gehiagotan agertzen zirelako toki horretara. Eta nahiko zera da, ugariak dira, metalaroan, oain dela, 5.200 bat urtetik aurrera eta sortzen diren, 5.200 bat urtera, sortzen diren eozketa haitzuloak edo hilobi haitzuloak. Orduan, esan bertena da, hilobi haitzulo hori kasu batzutan izaten dira bizileku batzuk, eure bizi dira hor, eta aprobetxatzen dute, zulo bat eginda, norbait lurperatzeko, eta jarraitzen dute ohitxura horrekin. Ez du esan nahi, hilobiratu eta gero bertan jarraitzen zuten bizi izaten. Gertazitzen, kanpoan bizi izatea, edo handik 100 metrora, baina haitzulo hori erabiltzen dute jendea lurperatzeko. Kasu batzuetan bastante hildako aurkitzen dira, baina beste batzuetan izaten dira 4, 6, 8, urtiagan edo gertatzen den bezala, edo Marizuloko haitzuloan gertatzen den bezala. Beste kasu batzuetan, haitzulo horik izaten dira toki traketxetan dauden haitzuloak. Eta orduan hemen daukagu, Gipuzkoa eta Nafarroako mugan, Naparraitzen, hemen goran, haitzulotxo bat hildako batzuk sartzeko aprobetxatu zutena. Industu gabe dago, daude gizaki ezur batzuk, baina ikusten da, ez dela toki oso aproposa ez bizizateko eta zertako. Orduan ematen du gorputzak gordetzeko erabiliko dutela, haitzulo hori. Askotan, imaginatzen ditugu haitzulo hauek, gaurko egunean ikusten ditugun bezala. Eta orduan ematen du, hildakoa zoruan jarri, eta hola bukatuko zela asuntua. Gero, ibiliko zirela, asariak, askonarrak, eta orduan horrekatik agertzen direla gorputzak nahaztuta. Hori, kasu batzutan horrela izango zen, baina aurkikuntza berezi bat egin zuten, berezi ez oso ikusgarria delako, baina ze pentsa ematen duelako, munibetaldekok, Azkoitiko munibetaldekok, zozuarte edo haitzulo batean. Da, haitzulo estu bat, barrune ez dauka zea hundigirik, baina aurkitzu zuten buztinezko zati hau eta ditu egur arrasto impresioa bezala. Orduan, bururatze zaizuna da, beste haitzulo batzuetan ez ote zituzten haitzulo horien barruan, esate batako, literatipoko egituratxo batzuk edo egingo, gorputzak eta jartzen joateko. Konturatu bat gerana da, haitzulo horik gaurko egunean, ikusten dituzu, sarrerarei gabe eta zer gabe, eta ematen du, hildako utzi talde egingo zutela, baina pentsatu behar deguna da, hildako horik saiatuko zirela babesten, sarreran bat jarriz edo egurrez edo nire zuten bezala, eta saiatuko zirela isten animalia zeitezen horrotza. Orduan, aukera hori dago, orduan, gertazitxikena zen, haitzulo batzuetan tokia baldin badago, eta proposa baldin bada, esate bateko, 40 hildako eta aurkitzen direnean da, eta inoiz ez dezu ia aurkitzen, gorputzik, konexio anatomikoan, lotura anatomikoan, pentsatzekoa agian egituran batzutan jarrita egon zitzezkela, eta usteldu denean egitura hori, danak pirikanero hori dira, eta gero gaina, ibili dira animaliak eta. Orduan, antzeko zerbait gertazitxeken. Beste ikuspegi bat ere dagoena da, pentsatzekoa, hildakoak utzi, eta hortik aurrera ezer askorik ez zutela egingo. Sakabanaketa, haitzuloen sakabanaketaren inguran arazo batago, eta da haitzuloak ez direla edozein tokitan aurkitzen. Hemen fikatzen baldin bagera Gipuzkoako mapa honetan, kokatuta daude alde batetik eozketa haitzuloak, eta hemen ikusten ditugu eozketa haitzuloak karretu hauek izango lirateke, urdinek, eta zergaitu daude hemen, eta ez esate bateko hemen, eta
beste toki hauetan da? Arrazoia da, karaitzik ez dagoela, eta orduan geologiak mugatzen du. Orduan, baldintzatzen du. Orduan, gertatzen dena da, haitzuloak dauden tokietan, daudela ehosketa haitzuloak, baina fijatzen batzerate, hemen utxune handia dago, eta ez dago trikuarririk. Orduan, ematen duena da, ehosketa haitzula dauden tokietan ez dituztela trikuarriak eraikitzen, edo ez dutela eraiki berrik trikuarririk, eta beste kasu, karaitzik edo ez dagoen tokietan berriz, egiten dituztela trikuarriak. Hori garai batean, esate bateko brontziaroan da kalkolitoan. Garai berriago batean, itxuraz, orain arte hemen ikusten genuena zen, esate bateko nola dauden arrespilak, kenduta hauek arearri ze batzutan, berezi xamar batzuetan, edo, arruntago batzuetan, hemen material oso zaharra daude, materialak askozaz gogorragoa daude, eta arrespilak hor bilatzen dira, eta hortik kanpora ez. Orduan, konturatu behar gana, geologiak baldintzatu egiten duela. Eta beste gauza bat ere, hemen ikusten duguna da, esaten da, Aralarren eta Aizkorren da nola kueba dauden, kueba eta lurperatuko zituzten, baina trikuarriak ere aurkitzen dira, gertatzen dena da, trikuarria dagoen inguruan, urbian bezala, igual eskura ez daukozula itzulorik. Orduan egiten dute, eraikin bat, edo monumentu megalitiko bat, hilobiratzeko. Alturatan da fijatzen bagaldin bagera, gauza bat berezi dago, trikuarriak beti gogoran aurkitzen ditugu. Hemen fijatzen baldin bagera, ditugu haitzuloak 100 metrotik behera, 100 200ean, 200 orduan, 100 esate bateko, 60 edo gehiago, dago 200 metrotik behera. Eta 200 metrotik behera trikuarri oso gutxi dago. Ez orduan, nolabait pentsatu beharko litzakena da, haitzula dauden tokian, trikuarrik ez dutela egiten, haitzulak aprobetxatzen dituztelako, eta gero beste kasu batzutan, naiz eta haitzuloak eta egon, toki altuetan da, trikuarriak ere egiten dituzte, baina ez daude elkarren ondoan. Egoten dira, tarte batzuk, bi trikuarren artean edo gertatzen da antzera. Batzuetan distantzik egoten dira, 300-400 metro. Hilobiratutakoen haitzuloen ezagurriak ezberdinak izaten dira, eta hemen daukagu esate bateako, hiru aspe, 15 hildakokin, horietatik, helduak dira asko, 4 gazte eta gero 4 haur, baina gero esate bateko narrankoste lauean, 14 gizabanako zeuden lurperatuta, eta ez zegoen ezer berezirik tresneri aldetik edo atu aldetik. Orduan da konturatzeko batzuetan ez dagoela pentsatu beharrik, o ez dela pentsatu behar gauza guztien zizkietela. Gertazitzeken ustea, baina material, konserbatzezten materialetan, egurrean, utzi zitzezken gauzak, eta horik desagertu. Eta beste kasu batzutan, arantzazuk honetan, ikusten dena da, nolaben momenturen batean, edo uneren batean hil zirela bi, eta lurperatu zituzten dakitxo. Orduan, ez da toki bat asko erabiltzen dutena, baina 14 hildako dauden kasuetan, edo urtaon bezala 40 hildako dauden kasuetan, pentsatu behar dena da, toki hori babestute egongo zela eta jendek bazekila zer zegoen. Zati, denbora luze batean lurperatu dituzte. Gertatzen dena da, hauek ez daude datatuta, hildako bakoitza ez dago datatuta, baina ikusiko dukena da, seguruenea, 500 urten edo erabili dutela toki hori jendea lurperatzeko. Hemen ikusten ditugu, gezipunta bat, hemen beste gezipunta batzuk askozaz garatuagoak, berriagoa direna, brontzearokoak eta, kobrezko bi lantzapunta edo, jabalina edo, hau beste toki batekoa da, baina pulseratxo bat, orduan batzutan aurkitzen dira, baina ez da izaten askotan atua edo ajuarra utzi nahi izan delako, baizik eta gorputzean zera malako hori, esate bateko pulseratxo hori, umen batek edo izango zuen eskumuturrean, eta ez ziren ibili hori kentzen, beste gauza batzuekin gertatuko den bezala, hemen dagoen muskulu honekin bezala, hori muskulu hori zulatuta, prestatuta dago, baina berdintza martzitzaien utzi edo zutzen dut esan eurentzat seguruneak garrantzirik ez zuen edukiko. Beste gauza bata metalezko gauzak direnean. Hau da, amalda, eta hemen ikusten duguna da, nola gezipunta ezberdinak eta dauden, eta gero itxasertzeko, itxasertzean daukitzen diren dentaliunak eta koilarale zatiak. Hau da, adibide bat ekarri dudana, batzutan, esaten duenan, ritualak eta egingo zituztela, da toki batzutan aurkitu direlako.
Batzutan pentsatu izaten da, zuk ez badezu edo zu aztertzen ari zeran tokian ez badezu ezer aurkitzen, segurena etzeguela ezer. Baina normalian, ohitura hauek dira nahiko zabalduak. Eta orduan batzutan, aurkitu dira, beste batako lorkan da haitzuloren batean lorak eta utzita, eta kasu hau da nahiko berezia ezatek hemen aurkitu zen hildako bat, eta hildako honi dirudienez aritu ziren hilea eta mozten, tintatzen gorriz, eta aurkitu dira hileak eta egurrezko gauzak, orraziak, otako gauza bat ere ez litzake gure artean konserbatuko. Baina zerbait egite zuten hor barruan. Hau da, Menorkako haitzulo bat. Eta, lehen esan dut, toki batzutan lurperak eta zeak egiten direla, aukeratzen dituztela haitzuloak oso toki bat altrabesean edo kokatzen direnak, eta hemen daukagu adibide bat, itxaslabar honetan, haitzulo honetan, hilobiratzen aritu ziren batzuk. Eta hemen ikusten dugu, ispilu bat, antropomorfo bat, animali baten burua, eta trepanazioak. Orduan, pentsatu behar da, hemen ere antzeko gauzak egingo zituztela, bakarrik ez dizela aurkitzen. Garai berdin honetan, beste hilobiratzen mota bat sortuko da. Eta izango dira trikuarriak. Trikuarriak gaurko egunean kokatzen dugu euren eraikuntza edo hauek egiten hastea era nahiko normalizatuan edo ugarian, guain dela 6.000 bat urte. Eta orduan, arkitektura edo forma ezberdinekoak aurkitzen ditugu. Gipuzkoan, nolabait, zea bakarra da, trikuarri soila, hau, ia bakarra, eta orduan du ganbara bat eta harripilo bat, ez? Hau, Gipuzkoakoa da, Gentilarriko igargu estali bat, eta hemen daukaga pasillo bat, hemen dauka zeharka arlosa bat, hor zerbait zuten isteko, eta gorputzak eta sartzen zituzten barrura. Gero dago beste bat, Naparro eta Gipuzkoako mugan igartzakoa, eta izango litzake mota honetakoa, txabola dela etxizera edo, sorginen txabola edo, dagoena, elbilarren araban, eta hemen daukagu sarbidea, eta hemen hilobiratzeko ganbara. Naiz eta sarbidea eta ere aprobatxatzen dituzten batzutan. Eta berezi xamarrak, arlauza zulatu dun hilobiak, gehienak, danak hemen ingurukoa Nafarroan aurkitzen dira, kronologikoki pixka berriagoak dira, 500 bat urte edo beste baino berriagoak, eta hemen erdian ikusten dezute dago erdi zirkulo forma duen arlauza bat, falta zaio beste erdia, hemen du ate bat bezala, orduan gorputzarekin pasatzen ziren, barruan uste zuten, eta gero hau itxi egite zuten. Orduan, hor tapoian antzeko zerbait izate zuen. Kokatzen dira Artajonalden bate biana, baina bastan ere aurkituta dago bat, eta orduan pentsatzekoa da, agian Gipuzkoan ere egunen batan agertuko dela antzekoren bat. Orain ikusiko ditugu bi inguru ezberdinetako trikuarriak. Eta trikuarri hori ikusiko dituguna daude batez ere Beasainalden batzuk, danak oierrein, bai ez dezialden Beasainen, eta gero beste multzo bat Idiazabal da Ataungo muga. Gauza bat aipatu behar dena da, trikuarriak aipatzen ditugunean da, askotan pentsatzen da, jendea jute zela eta egitezuela trikuarri arria zegoen tokian dakitio. Ez da hori horrela. Kasu batzutan ikusten duzu, izugarrizko harripilak erabili dituztela, edo atera behar izan dituztela eraikitzeko hilobi hori, eta beste kasu batzutan, naiz eta harriak azalean euki handi 500 metrora aukeratu dute toki bat, eta saiatzen dira alden neurrian egitura hori egiten. Orduan, arrazoin bat zegoen, tokiak aukeratzeko orduan, ez dakizuna zein den arrazoia, baina, eta gero beste gauza bat importante izango zen, importantea da, konturatzea, hilobi hauen atzean talde bat dagoela, eta talde horrek behar batzuk izango zituela inguru horretan, bere ganadukin da biltzekota. Orduan, saiatuko zen, lursail bat bere esku izaten, edo lursail horik erabiltzen eta babesten. Horregatik ez da bat ere raroa, hilobi hauetan gezipuntak eta aurkitzea, eta kasu batzutan ezurretan da sartuta. Orduan, hilobi hauetan, Araban da aurkitu diren bezala, edo Nafarroan Longarren da, aurkitu direnean gezipuntak ez da eskaintza bezala utzi dituztelako, baizik eta
burrukan batean edo hildelako. Eta orduan batzutan aurkitu dira ezurrean sartuta. Bueno, orduan hemen daukagu egoera bat nahiko berezi esate bateko alde batetik ikusten dugu tarte batzu daudela, horrek ez du esan nahi tartea direnik simetriko, beti berdinak eta gutxi horik ere, baina bueno, errepika izan dira batzuk. Hauek daude Mandubiko portuaren mendatearen bi albotara, orduan erditik pasatzen da mendatea, eta alde batean ditugu bi trikuarri. Orduan, galdera bat izango litzake, zergatik daude bi trikuarri elkarren onduan erabilera berdina baldin bazen. Orduan, askotan erantzunik ez daukazu, hori da egoera hori trikuesti batekoa, eta askotan ikusiko dituzue, igazta ekialdea, ikazta mendebal aldea, eta hori daude elkarren gertu, baina daude bikote bezala ulertu behar dira, ez bat bezala. Hemen daukagu gero beste bat, eta nahiko urruti beste, larrarte. Hori aztertu ondoren, eta gerokoak, nolabe pentsatzen dezuna da, megalito bakoitzak, edo megalitotegi bakoitzak, Gipuzkoan esate bateko oso nabarmena da trikuarrek kokatzen direla, edo hilobilak eta kokatzen direla, mendilerro batzutan bezala. Orduan, horrek nolabait unitate bat bezala sortzen du edo nolabait eratzen du. Eta orduan, ikusi behar dena da, pentsatu behar dena da, megalitotegi edo mendizerra hori danak ez zirela erabiltzen hasi une batean, baizik eta batzutan, gertatuko zen, toki oso egokia izatea, eta talde bat azaltzea, eta handik 50 urtera beste bat talde berekoa, mendigain horik aprobetxatu nahi dituztelako. Beste kasu batzutan izango da, azken ordun erabiltzen hasiko direnak, ez zitzailako gustatzen, ez zitzailako iruditzen egokiak larreak, edo horrelako arrazoi batzuk egon zitzezken atzean. Orduan, trikuarri bakoitz, megalitotegi bakoitzak du nolabait bere historia, eta berdin gertatzen da trikuarri bakoitzarekin. Eta hilobi bat mendetan erabili dena, eta ez da beti berdin erabili. Ez da pentsatu behar urtero bat hiltzen zela eta lurperatzen zutela, baizik eta erabiltzen zuten, eta egon zitzezken tarteak erabili gabe egote zena. Zeratik, talde hori erabiltzen zuen talde, edo ez zelako agertzen, edo beste kasu batzuetan, igual inorretzalako epe batzuetan, baina segurunea kasu batzuetan, gero ikusiko dugun batean bezala, 300 urtean, ez hildakorik egoteak, segurena momentu baten ustu, jendea ez zela toki horretara joaten, eta beste toki batzuk erabiliko zituen. Ez horrelako zerbait gertazitek. Hemen, ditugu, hauei 1000 urte gehitu berzaie, orduan, neolitoko hauek 6.300 bat urte izango lituzkete, trikoestibik, hori, eta gero dator, trikoesti bat, hori elkarren ondoan daude, 6.000 bat urte pixka berriago izango litzake, eta bat erabiltze ez duten bezala, trikoestibi gehiago ez dute erabiltzen duten momentu batean, eta kitxo, bestean berriz erabiltzen dute garai ezberdinetan. Ordan, erabiltzen dituzte lurrematea inhumazioa edo gorputzek osori sartzea dan rituala jarraitzen duen une batean. Orduan, agertuko da neolitoan eta metalaro osoan erabiliko dute. Antzeko zerbait gertatzen da larrasterekin eta mandubizelaiarekin berriz, gauza bat kuriosoa gertatzen da, eta hemen momentu batean utxuna bat bezala, utxuna bat dago. Hau da, trikoesti batekoa, 81 eta 4 bitxartean edo industua, da tumulo bat oso handia eta mandubizelaia kokatzen da hemen. Hau da trikoesti bi. Orduan, hau da zaharrena, eta zan egitura bat nahiko kaskarra, nahi zan etzen bateria handia, neurri batean agian beste egiteko aprobetxatu zutelako hau. Eta orduan, induztu zuenean, zegoen nahiko zabartuta edo nahiko sakabanduta edo ondatuta. Orduan, pena bat izan zen, informazio askorik ez zutelako eman, baina aurkitzu ziren materialak adierazten dutena da dela Gipuzkoan dagoen zaharrenetakoa. Orduan, bakarrik agertu ziren geometrikoak, aizkora bat, eta gero sugarritxo batzuk eta bat, baina hildakorik eta etzen agertu, zuterik eta ez datatu alizateko, eta orduan jakin gabe, zehaztu gabe gelditu ginen, ze kronologiatakoa izan zitzeken. Trikoesti bat, hau da, ondoan dagoena, hau askozat nabarmenagoa da, eta hemen ikusten duguna da, alde batetik agertzen direla tresnak besten garaikida direnak, eta beste batzuk berriagoak denboran zehar. Eta hemen gauza bat interesgarri izan zen tumuluan, hau da,
aztertu zen harripilo hau, eta hori ikusi ziren harriak mihistatuz bezala jarrita zeudela. Hori deskribituta dago, gero, Legazpialdeko trikuarrietan edo, tumuluetan edo, gentilarrietan, orko zea batzuetan, eta baita zean ere posontarrin, orduan, da, eraikin, hau da, ez da harripilo bat edozin erara botatako harriak dituena, baizik eta harria daude mihistatuz bezala jarrita. Orduan, hori kuriosoa da. Eta da kuriosoa zate, gerora ere hori errepikatu egingo da. Orduan, toki honetako 6.300 jarri, orduan, hauek dira garai zaharrenetakoak, eta aurkitu ziren lehen ikusi ditugun segmentu nantzera eta triangeluak, trapezioak, hori eta hor egin zuten lanketa, zatik, hau da, lanketa hondakin bat horrelakoa lantzen egindakoa, eta hemen beste iheki bat, landu zuten bertan, zerbait egiteko. Pentsatu behar duguna da, harripilo bat edo, zin harripilo, hemen dagoen ezetasunarekin, belarrak edo sastrakak edo sasiak eta nahiko bizkor hartuko lokela. Orduan, pentsatu behar duguna da, hau saiatuko zirela trikuarri horik nahiko garbita mantentzen. Orduan, agian beharko zituzten, txukun xamarra eukitzeko euren hilobiak. Gertazitzeken horrelako zerbait. Zatik, erdialdean, hilobian, ganbaran agertzen diren materialak eta tumuluaren azalean aurkitzen direnak ezberdina dira. Erdialdean, normalean aurkitzen dituzu gezipuntak, eta gero, inoiz, marruskan bat, hau da, tresnak, negurra lantzeko tresna edo horrelako zerbait, baina gainikaldean berriz aurkitzen dituzu gauza ezberdinak. Eta ez dira normalean tresnak izaten, eta baldin badira tresnak izaten dira lotura dutenak eguneroko lanekin edo. Hemen ikusten ditugu gezipunta ezberdinak, eta hauek emango ligute informazioa esateko garai zehakoak direla. Hau da, kalkolituan da brontzearoan erabilitekoa direla. Eta hemen ikusten duguna da urrezko bi xaflatxo edo apaingailu nola agertu ziren, eta hau izan da garai lehenengo metalurgiaren aztarnak izango lirateke. Gertatzen dena da, ez daukuzula zehazterik kronologia, baina izan ditezke guen dela 4.200 bat urtekoak, 4.300 garai horietakoak. Eta gero, hilobi askotan agertzen diren kuartzo prisma zatiak eta gero lignito zera zabatxezko apaingailuak, gero kalaitazkoren bat, eta gero arbelez egindako koilara letxitxoak. Ondoan, nahiko gertu dago beste behasengo hilobi hau da larrartekoa, eta aurkitu ziren 12 bat hildako, baina pentsatu behar da denbora gehiago zatu, hildako gehiago egongo zirela bakarrik konservazioa zen oso kaskerra. Hemen ikusten dugu alboko arlosa bat falta zaiola, hemen ezurrak ikusten dezute muga bat bezala dutela, baina falta zaio bat zegoen arlauzaren bat desagertu dena. Aurkitu zen lehenengo hilarria, eta hau izango litzake hemen dagoen hilarri hau ez dago landuta, edo gehien ez dauka kolpe bat hemen, baina fikatzen bat zerate bere oinean zeuden 4 koilarale handi. Bakoitzak pixatzen zituen 150 gramo edo 160 gramo inguru hortan. Eta, da harri berezi bat, ez da kanpotik ekarretako, da harri berdeska bat, eta baditu ezaguarriak nahiko bereziak, eta pentsatu behar dena da, hau hilarri bat antropomorfoa dela, zuti zegoena ganbaran, eta gero denbora antzear erori dena, baina bere ondoan izango zituen segurunean nahi eta jarrita koilarale horik. Oain dela 2 urte edo, aurkitu zen beste bat ez horrelakoa, baina erdi antropomorfoa grabatu batzukin, zeharkako grabatu arrasto batzukin da, alto dela hueseran edo, araban. Baina, esan behar da, urriak direla normalean gure inguruan, Portugalen da beste toki batzuetan ugariagoa dira. Hemen ikusten dituzte koilarale handi horik, eta hemen, hildakoen zeak. Datazioak, orduan aukeratu genitun, ez urberdinak eta. Eta, ze gertatzen da, fikatzen bat zerate, tarte handia dago bata bestena artean. Orduan, pentsatu daitekena da, hori ez dela inguruan denbora osoan dagoen talde baten hilobia, baizik eta tarteka saltzen den jende batena, eta orduan horrekatio daude hildakoak oso tartekatuta. Hemen nahiko zean saltzen dira, baina gero beste kasuren batean ikusiko dugu ez. Inguru honetan, interesantea zen, Mandubizelaikoa, eta hemen daukagu, nabarmentze etzen, tumulo bat oso bajua zen, baina
hemen ikusten duguna da, ganbararen hasiera, eta zergatik da importantea hau. Importantea da, nolabait bi fase bereizten direlako bere barruan. Gertatzen dena da, hilobi bat, denbora osoan erabiltzen baldin bada, materiala nahaztuta agertzen direla. Baina hemen ikusten dena da, momentu batan lurperatu zituzten batzuk, ganbararen barruan botatako arlauza baten gainean, lurperatu zituzten 20 bat hildako edo, gero beste bat botatzuten, ez zuten erabili 200-300 bat urtean, eta gero berrez erabili zuten. Orduan, hauek dira azalenekoak, berrienak, eta ikusten duguna da, hemen nola hasten dan agertzen arlauza baten, arbelezko arlauza bat, oso biguina eta oso ondatua, eta hemen lehenengo lurkapa. Hau esan behar da, garai batean soro bat edo zela. Hemen ikusten dezute, goiti begiratuta, berdin, hemen garbitu dugu arlauza bat, eta hemen azaltzen dira, hildako batzuen ezurrak eta pilatuta hemenkoak jasota ditugu, eta gero harrikoskor batzuk hori estaliko zutenak. Eta hemen ezur zatiak eta danak sakabanatuta. Garai horretan, gogoraldean, maila honetan, agertuko dira materialak brontzearokoak. Hemen fikatzen bagera, hauek 3.900, 3.900, 3.900, eta azaldu ziren gezipuntak, koilaralek, brontzezko ezten bat, botoi bat, uberako zuloarekin, lurrontzi bat, eta hemen ikusten duguna da, beste bat, zuharri bat nahiko ondatua, eta horrelakoak aurritako batzuk badaude esaten dutenak hori dela, gorputza usteltzen dena, azidoek eta zehatzen dutelako, ondatzen dutelako. Arlauza hori altxatutakoan aurkitu genduen beste hildako kapa bat, eta zoruan azaltzen zen arlauza hau. Orduan, ikusten dugu ganbara laukizu zen bat, arlauza handi bat duena zoruan, eta lurperatu zituzten 20 bat hildako. Eta ikusten dugun materiala dira, hemen eztenak edo deitzen diegu, baina segurena orratzak edo izango ziren, edo hilekoak edo erropakoak, bastante ondatuta, baina bi. Gero, hau, ganbararako mugana agertu zen, eta gero gezipunta mota ezberdinak, baina ikusten dezute haukenduta beste danak hautsita daudela, orduan posible da gorputzen eramandakoak izatea. Eta lehengo datazioak 2009 bukatzen ziren, eta hemen berrez 2003. Orduan, 300 bat urteko tarte batean ematen du ez zutela erabili eta estali egin zituztela lehenagoko hildakoak. Beste multzoa dago, Nafarroa eta Gipuzkoako mugan, Ataunda Izal mugan, eta hemen ditugu, fikatzen baldin bagera, bikotea bezala, neurri baten bikoteak hemen bikotea, nahiko gertu daude, eta nolabait guk industutakoak izan ziren inguru honetakoak, eta gaur aipatuko ditugunak izango dira hemengoak. Hemen Etxegaraten agertutakoak. Etxegarate parean. Hemen daukagu Etxegarateko gaurko egunean gasolindegi dagoen atzekalden, badago trikuarri bat, eta gero aitxura igoz daukagu unanibikoa, eta gero hemen gainontan daude elkarren ondoan aitxu eta prala, eta bi izen ezberdinak dituzte, baina dira bi hilobi mota ezberdin. Kronologia, ikusiko dugu, behekoak 6.000 bat urtekoak direla zaharrenak, eta erabilerak goen dela 2007 bat urtera arte, hau da, errausketak edo azten diren garaiak arte edo erabili zituzten. Hau da, Zorroztarrikoa, eta honek dauken ezaugarria da, besteak aurkitzen diren bezala elkartik nahiko gertu, hau aurkitzen da beste lerro batean eta beha bakarri dago. Eta erabiliera benetan luze izan zuena hori izan zen, eta beste hauek erabili zituzten denbora labur bateagoan. Orduan, han, trikuesti batean bezala garai guztietako industria agertzen da, eta beste hauetan berriz azaltzen dira momentu bat bai, eta beste bat falta da. Orduan, ematen duena da, edo toki baten gelditzen zen taldeak gero belaunaldi batzutan edo ez zuela erabili edo horrelako zerbait. Hau da, Zorroztarrikoa, eta zegoen zehar ondatuta, baina zen tumulo bat oso ondia, 18 metro diametrokoa, eta hemen ere harriak zeuden jarrita beste trikuarri batzutan bezala, eta trikuesti baten bezala, miristatuta bezala elkarren gainean jarrita.
ganbara zegoen zehar ondatuta, zatik erabili zituzten arlauzak ziren arearrezkoak eta zituzten 5 zentimetroko lodierakoak edo ziren. Orduan, oso erraza da denboran zehar horik ez desagertzea. Hemen iruditxo bat ikusteko ze material mota zegoen, hemen ikusten ditugu geometrikoak garai zaharrenetako izango zirenak, gezi-punta mota ezberdinak, ikusten dezute sinpleenetatik, ostoformakoetatik, txorten haserakin, txorten degaldunak eta orduan ikusten dezute garatzen joan zirela hauek. Gero, lehen ikusi ditugun bezala trikoiztik bezala koiaraletxoak, okrezatiak, hau da burniminal zatiak zehatzen erabilita, urratuz edo erabilitakoak hautsa botatzeko edo hildakoei edo, eta gero lurrontzi pusketaren bat. Hemen ikusten ditugu, suharri mota ezberdinak, hemen trapezioak, hemen gezi-punta txorten degalduna, ostokarak, lehen aipatutako okrezatiak hemen ikusten dituzue aurpegiak bezala dituztela, eta horik da, ibili direlako kirrikatzen. Hemen ikusten dugu urrezko zehatxo bat, apaingailu bat, eta honen berdina, Xabil Peñalberrek aurkitzu zuen Oiartzungo langagorri, edo errenteriko langagorri hilobian, eta esan behar dena da, hemen dauden suharriak frogatzen dutela hor zeuden taldeak mugitu egite zirela. Esate bateko, hemen ditugun zurika hau edanak dira, hau, hori eta hau, da suharri mota bat tudelaldekoa, ebapolitiko edo deitze zaiona, eta orduan frogatzen duena da, horko jendearekin edo horko jendea zela onutze batzutan entortzen zena edo, ez dakit. Hau berriz Trebinokoa, eta gero, hau uste dela, da iparraldeko hau da estezialdekoa, Pirineon iparraldeko tokiren batekoa, eta agian hau ere bai, honen ez dago garbi. Da konturatzeko zen mugimendu mota egote ziren. Hau da, beste zea bat, trikuarri bat, ondoko mendilerroan kokatzen dana, baina kuriosoa dena da, esate batek ikustea gezi-punta guztiak berdina direla. Hemen itxuraz ematen du ezberdina direla, baina ikusten dena da, garai zaharretako material guztiak falta direla, agertzen dira kalkolitokoak edo metalaren lehenengo garaikoak, eta ez dira berriagoak eta agertzen. Ez dakit zer razoiagatik. Eta gero hemen, malakitazko koilarale bat. Hori pentsatu daiteke, lortuko zutela, nolabait, edo meabila edo kobrebila edo zebiltzela agian tokatuko zitzaien horrelako zatire bat, aprobetxatuko zuten, apaingailu bezala. Konturatu bergena da, material berdeak apaintzekoak eta nahiko urriak direla eta aurkitzen dituztenan saiatzen direla horik aprobetxatzen. Azken aurkikuntza izan zen inguru horretan etxegarateko, trikuarri bezala, etxegaratekoa, eta hau, kokatzen da 600 metrora, eta gauza bat oke kuriosoa, material zaharrak baditu hauek bezala, baina fijatzen baldin bat zerate, hildako guztiak dira ez 5.000 urtekoak eta 4.000koak, bez da, kenduta pare bat, beste dana dira garai berrikoak, brontzearokoak. Eta orduan, hemen ikusten dena da, nolabait, brontzearoan, zatik, gauza bat gertatzen da. Brontzearoan gertatzen dena da, lehenago suharri ugaria zen, suharri konserbatzen da, baina brontzearoan suharrizko gezi-puntak egiten dira, baina nahiago izango zituzten brontzezkoak. Hortan, brontzezko horik erabiltzen dituztenean, gertatzen da, berrerabile egiten dutela, lehen gaia, eta orduan urtu egiten dituztela, eta orduan hilobitan ez direla agertzen. Eta orduan, ematen du ez dituztela hilobi hauek erabiltzen. Baina, kasu honetan, bazaldu zen, brontzezko gezi-punta baten zatia, gero bi esten zati, eta gero, kasualidadez, 11. mendean edo sutxo bat bezala zegoen, bazaldu ziren lantzapunta hauek. Hau zegoen, zehar ondatuta, seguruenean bertako harriak eta aprobetxatu zituztela, angoran ondoan dauden baserrik edo egiteko, edo saletxe, edo abar. Hemen daukagu beste bat berezia, inguruan dagoena, pixka bat altuago, 150 metro bat altuago, unan ibi, eta hemen ikusten duguna da, aprobetxatu dutela lepo horretan zegoen txontxor txiki bat egitura hau egiteko. Eta berezko txontxorrean jarri zutena zen harrikapa bat. Ez ziren saiatu metro terdiko harripilo bat egiten, baizik eta askozaz gutxiagokin konformatu ziren. Arrazoia, ez dakizu, egia da harririk ez dagoela gertuan, baina gorago joan balira izango zuten aukera harria aurkitzeko, hemen txontxor honetan bezala, baina aukeratu zuten lepo hori.
aurkitu diren materialetan, ikusten ditugu forma ezberdineko gezipuntak eta, baina, hauek izango lirateke, guen dara 4.500, 4.700 bateko gezipuntak eta kuriosoa dena da esate bateko hau eta berez ugariak dira Pirineon iparraldean eta ez hegoaldera. Hegoaldera saltzen dira, baina asko zurriagoa dira. Eta orduan, hemengo Gipuzkoako aztarnategietan nahiko ohikoa da horrelakoak aurkitzea, ez nuen esaten ugaria direni, baina ez da raroa ere aurkitzea. Orduan esan eduena da, suharria bezala, beste elementu batzutan imitatu egiten dituztela, iparraldean ugariak izan daitezkeen, edo Akitanian ugariak izan daitezkeen gezipuntak. Eta, lehen gai ikasten dute, baina ikasten dute, edo nahi dituzte horrelakoak egin, baina arrazoien batzuk egongo ziren aukera hori egiteko gezipunta bat erabili edo beste erabili. Eta azken erabilera edo, hau ikaz batzuei esker lortutakoa da, izango lirateke brontzearoaren ia bukaera aldekoak. Hau da, hilobi bat gainek aldean aurkitzen dena, beste hau baino 100 metro altuago, distantzin 300 metrora dagoena, eta da, fijatzen bat zerate, metro eta erdi edo metro bete eta 70 zentimetroko altura zuen, hemen erdian ikusten ditugu arlauzan arrastoak desagertuta zeuden, eta fijatzen bat zerate, hemen arlauza daude lehen esan dudan bezala horrela bata besten gainean edo jarrita, eta gainea dira 70 zentimetroko arlauzak, dira nahiko handiak, eta orduan ematen du sistematikoki horrela jarri zituztela ganbarako arlozen atzealdean. Nolabait, eusteko bezala harri horiei. Gauza kuriosoa dena da, hemengo material guztiemen ikusten ditugu gezipunta bat, beste bat, idol espatula batzuk aurkitzen dira batez ere Arabako hegoaldean, kuartango inguruan, eta gero mesetaldean da, eta izaten dira ardi ezurrean tibiatan egindako lehuntzaileak edo. Eta batzutan eukitzen dituzte emakuman irudiak eta. Kasu honetan, honek pixka gora azten da aurpegi bat izan note zitxikeen edo, baina asko ondatuta dago. Orduan ezin da gehiek izan, zate sutan pasatuta daude. Eta gero koilarale batzuk, eta urrezko beste uztaitxo bat edo arotxo bat aurkitu zen, eta zergaitu da kuriosoa, errausketa, hemen dagoen arazoetako bata, toki hauetan, erabiltzeari usten badiote brontzearoan, goain dela, 3.000 bat urte, garai horretan bertan, dago beste, sortzen da beste errausketa, sortzen da beste erritual bat, eta da errausketa, eta errausketa arrastorik ez dago. Gauza bat ikatzak aurkitza eta beste gauza eta ezurrerreak. Datatu nuen hau, giza ezur batzuk datatu nituen, pentsatuz, emango zuela agian burdinaroko zerbait. Burdinaroko ez erratzuen eman zuen kalkolitoa, eta orduan gelditzen zaidan aukera bakarra da pentsatzekoa hilobi honi agian beste toki batzutan ikusi dan bezala zu emango ziotela. Hau da, momentu batean erabili dute, edo eurek, edo beste talderen batek, eman zion zu hor zegoen ganbara horri. Eta horrek esplikatu dezake zergatik dauden material guztiak iskalduta eta lertuta. Orduan, monumentu megalitiko edo arkitektura, hilobi arkitekturak trikuarria dira, baina momentu batean eraikitzen hasten dira, guain dela 4.000 bat urte, beste batzuk direnak trikuarrien antzekoa, baina txikian. Dira, batzutan trikuarrien formata berdina dira, eraikitzeko forma ere oso antzekoa da kasu batzutan berdina, beste batzutan oraindik sinplegoa da, nahi esan tumulorik eta ez du, eta kuriosoa dena da, esate bateko Mandubi zelaia eta murumendi inguru horretan ez ditugula aurkitu, baina ataundi ideazabalago mugan bi daude eta bi daude trikuarrien ondoan. Eta jarraitu ezkero naparraldekoan agian beste bakarren bat ere horrelako motako izan daiteke. Orduan, sortzen da beste hilobiraketa mota bat, eta helburua ez da asko lurperatzea trikuarretan bezala, baizik eta bakarren bat lurperatzea. Orduan, hemen daukagu arkutxa bat edo zista bat edo, tumulo bat, 7 bat metroko diametrokoa, eta hemen erdian ikusten dugu ganbaratxo bat, metro beteko luzerakoa. Ez da 2 metro eta erdikoa edo 3koa trikuarretan gertatu idan bezala, baizik eta askozaz txikiagoa da, eta orduan metro betekoa baldin bada ezin daiteke pentsatu jende askorentzat denik. Jende askorentzat jende askoren lurperaketak egiten direnean, beti aurkitzen dira edo apaingailutxo batzuk, edo gezipuntatxon batzuk, edo horrela.
Kasu honetan, ganbara utzi zegoen, baina aurkitu zen tumuluan, sastagai hau edo puñal hau zuharrizkoa, zuharri berezi batekoa, 12 zentimetrokoa, eta tumuluaren azpian, ganbara zegoen erdian, eta handik metro pare batera, zegoen sastagai hau, lurrontzi baten pusketak, eta gezipuntan bat. Orduan, badirudi hor utzi nahi izan zizutela gauz horik. Eta datazio izan zen, goen dela 4.000 bat urte ingurukoa. Hemen ikusten dezute nola dagoen eginda, hau izango litzake burualdeko arlauza, eta hor apoiatzen da alboko bat, beste hau ere bai hor apoiatzen da, hemen apoiatzen da beste hau, eta hemen erdian dago bat, nolabait eusteko honi eta honi. Orduan, fikatzen bat zerate, hemen ikusten dituzte nola joan diren jartzen arlauzak kontu handiz. Hau da beste bat, hemen ez gendun ez ara aurkitu goikoa, hau ataunda Idiazabalgo mugan dago, trikuarri batetik 150 metrora, eta hemen ikusten deguna da, ganbara bat metro betekoa, eta arlauza batzuk zituen zuluan berriz zoruan, eta, hildakoren bat edo bire utziko zituzten, baina etzen agertu ez aturik edo ezer. Agian, altxatu beharko genduke tumulu hau, baina gertatu zen tumulua nahiko ondo eginda zegoela, eta baztertu gendun material batzukatik hori altxatzea. Agian egunen bate jakingo da nola altxatu tumulu ondatu gabe. Hau da beste bat aralarkoa, trikuarri bezala eman izan dena, Gentilarriko trikuarretik 100 metrora kokatzen da, eta da zista bat. Hemen aurkitu ziren horz batzuk, ezurtxo batzuk, beste zerrez, eta eman zuen datazioa ere izan zen brontzearokoa. Orduan ikusten duguna da, tarteka agertzen direla egitura batzuk, trikuarri antzera egiten dutenak, batzutan hori ere, zateko honen tumulua hemen ikusten dezute tumulotxo bat, bada 5 metrokoa, eta gero beste batzuk ez dut tumulorik. Orduan daude, tumulo bat dutenetatik tumulorik gabekora. Eta zeak izaten dira oso, materialak eta oso pobreak izaten dira. Iparraldean da aurkitu direnean, igual ontzi bat osorik eta aurkitu da, sokaz tapaindutako dekorazioarekin da, baina bestela izaten dira nahiko zeak. Kenduta langagorrin, apaingailuren bat edo agertu zen, baina hau da, ondarrekoa eta aurkitu zen, oen dela urte pare bat, pentsatu genduen ganbare izango zela hemen ikusten den hau, eta baldin bazan ganbarea hori izango zela, hemen dauden bi arlauz hauek izango zirela, edo tarte horretan egongo zela, eta garbiketak eta egin genituenean, hemengo zoi eta altxatzen hasi, konturatu ginen, hau etzela ganbara bezala, ganbara zegoela hemen. Hau zen arlauza bat, nolabait etzanda egongo zena honen kontrara, baina ez dakiz arrazoikati, erorita zegoena puska bat atzea aldera. Hemen aurkitu dira 3 hildakon zeak, ezurrak, oso ondatuak. Hau da estalkia, ikusten zute nola jarraipen bezala dago, erori zen, eta segurena hauek alboratu zirelako, eta albo bat erori zirelako, orduan estalki erori zen, zeuden hildakoak pentsatzen nuen estali egingo zituela, baina egin zuen izan zen txikitu, eta orduan horren azpin ia ezurrik ez zegoen, eta hemen ikusten dezute horren kanpo kaldean nola agertu zen ezur luzeren bateta. Baina zegoen oso ondatuta. Eta hemen ikusten dezute mantxatxo bat, eta hor zegoen zutegitxo bat, sutxo bat. Sutxo horrek eman zuen datazio izan zen, oen dela 4.000 bat urtekoa, haintzin brontzearokoa. Toki batean, esate bateko, Mulisko gainean gauza bat gertatzen da, beste orain arte aipatu dituen kasuetan da, trikuarri bat daukagu eta ondoan daukagu zista bat. Zean, Mulisko gainean gertatzen da kontrakoa, dauzkagu zistak, ez daukagu trikuarririk ondoan, eta egin dituztenak dira hilobi berriago batzuk, burdinarokoak. Orduan, hemen agertzen dira bi zista elkarren ondoan, eta pentsatu beharko da hauek egin zituztela, beste zistetan bezala, gorputza osorik sartzeko, lurre emateko, persona pare bati edo 3 eta kitxo. Orduan, bilduzten hasitan egon. Orduan, horren inguruan eraiki zituzten, 5 arrespil, eta zegoen gero gaina iruñarri bat. Orduan, hemen dauden arrespil hauek, izango lirateke burdinaroko eozketak, baina errausketa erritual bezala erabilita, gorputzak erreta eta bere suhautsak eta ustez zituzten erdialdean,
uzten zituztenean, edo konserbatu direnean gutxienez, eta orduan hemen lurperatu zituzten horik. Eta hau izango zen, segurenean, oain dela, 3.500 urte, 4.000 bat urteko hilobiraketa bat. Baina izango zen, ia zista bat. Ez dago zer ikusi, baina ikusten dena da, erabileran jarraipen bat toki berean. Toki horretan, talderen bat zegoen, jarraipenen bat egon zen, loturan bat zegoen, momentu batean hilobiratzeko mota bat erabiltzeko, eta gero ondoren beste bat, baina toki bera aprobetxatuz. Orduan, sortzen da beste garai honetan dago beste erritual mota bat edo sortzen da orduan, orain dela 3.000 bat urte, eta da errausketa. Gipuzkoako kasuan, ikusten duguna da, gehienak kokatzen direla Leizaran ibaitik ekialdera. Eta orduan, gero, Pirinio aldera jarraitzen du, eta gero beste utxune bat dago Isabaldean. Hemen, azpimarratzen duguna da, gehienak eskistoz, arbelez eta kuartzoz material gogorrakin eginda daudela, eta ezagutzen diren, 1.500 horietatik, 102 direla bakarrik Karaitzetan daudenak. Orduan zegoen asuntoa horrela, eta Aralalden zeako ondarreko zista induzten ari ginela, miaketa batzuei esker, aurkitu genuen beste bat. Orduan, azpimarratu behar da, ondarra inguru hau, interesgarria dela, arrazoi batekatik, hemen daukagu, Argazbiko trikuarria, bere oinean daude bitxabola erromatar garaikoak, honen oinean dago ondarreko zista, eta hortik, 300 metrora edo, dau, orain ikusiko dugun ondarreko arrespila. Trikuarria dago hemen, Argazbikoa, erromatar garaiko txabola daude hemen bertan, eta zista dago hemen, inguru honetan, landaretzak edo ez duzten ikusten, onduz kaldexea hon, eta hemen, arrespila. Orduan, gertatzen da gauza bat, nolabait, Goierri alde, nik trikuarek induztu dituan tokia alde horretan, horrelako egiturarik ez zegoen, eta sortzen zan arazoa zen, zeratik momentu batera arte hilobiak edo datatxok eta lortzen ditun, garai berriagoko ez arrazdazun aurkitzen. Orduan, pentsatzen hasita gaude, asunto honetan zer ikusi izan dezakela lehen gaiak. Orduan, Karaitza da askozaz zeagoa, material disolbitzen da erraza dena, bastante auskorra da, eta orduan gerta daitekena da horrelako egiturak oso zailak izate identifikatzen. Eta gero gainea, estali baldin badu sedimentoa bat dagoela zer eginek. Kasu honetan lanean hasi ginen, hemen dagoen bi harri hauekatik, zatik hemen dagoen sedimentoan ez dago berez harririk. Orduan, erabaki genuen, honen gertuan beste harri bat zegoelako zutik, pentsatu genuen antzekoa zela, eta honen zundaketatxo bat egitea ikusteko abere ze lotura zegoen hauen artean. Azkenean gertatu zena izan zen, agertzen hasi zirela harriak, nolabait borobil bat azkenean eratuko duten harriak. Konturatu behar gerana da esate bateko, zenbateraino dauden ondatuta hauek. Honek izango ditu, 25 zentimetro hautsita dago, beste hau ere dago gutxinez buskatuta bat, 2, 3, 4 busketatan eta hemen falta zaio beste bat. Orduan, harriak daude asko ondatuta karaitzezkoak. Hemen ikusten dugu beste bat, hemen ikusten da mantxa hori da disolbitu delako Karaitza, eta, gelditzen da zatitxo hori, hemen antzeko zerbait gertatzen da, hemen dago arearri bat zehar ondatuta zatitu dena eta buskatu dena eta atzeraz zati bat erori da eta aurrek alda beste bat, hemen dago beste arearri bat, pusketatan eusten joan dena. Orduan ikusten duguna da, zehar ondatzen joan den egitura baten aurrean gaudela. Eta orduan, dana estalita zegoela sedimentugatik. Eta azkenean, hemen ikusten duzute, hau zenbat pusketatan dagoen, ez eta honek luzera bat eukia metro betekoa, dago hautsita 20 zatitan. Eta orduan, hemen ikusten duzute, azkenean nola zirkulo bat edo eratzen bukatzen duten.
aurten, eginda zundaketa bat hemen erdialdean, pentsatuz arraspil bat izango zela, eta aurkitu genduena izan zen, 40 zentimetrora edo, olako ikaskapatxo bat, erdialdean zeuden arlauza zati hauek, eta ikatz asko, hori bai, tartean ur zati bat erreta, eta erdialdean zegoen errausketa baten ondarrak edo zeuden. Eta honek eman duen datazioa da, gutxi gora bera, 2000, hemen ezurrak, garezur zatiak, ematen du 2 gizabanako daudela. Errausketa garbia da, eta eman zuen, oain dela 2008 bat urteko, kalibratu oain dela 3000 bat urteko, eta hauek dira datazioak, beste batzuenak, iparraldekoak, eta gero, arraspil guztienak. Eskerrik asko, eta nahi bat dezute galderaren bat egin edo. Eskertuko dizuet, galderaren bat egin barra dezute, mesedez esku altxa, eta gerturatuko zaizue ustute mikrofonarekin, ondo entzuteko edo. Fiskat izotza mozteagatik edo. Horre ipatu dezun ondarre honek, zista delako hori, nolabait pixkat bire berriak irikitzen ditu, ezta? Pentsatuz, oain arte pentsatzen zen Leizaranetik haratago ohitura bat zegoela edo, eta... Horre esate bateko, asuntua zein da. Neretzat importantena da, ikusten dela toki baten, puntu baten nolabait erabilera belaunaldi oso ezberdinetan. Zatek ikusten dezuna da, 500 metroko radio batean, alde batetik dezula trikuarri bat, 100 urtetan edo 1000 urtetan erabili zutena, momentu batean jarraipenen bat egon behar zen, ondoan handik 200 metrora beste erritual bat jarraituz zista bat edo zehatzeko, eraikitzeko, eta gero gainera jarraipen bat dagoela, ez zeharekin. Arraspil honekin, edo noletxe honekin. Orduan, irikitzen duena argia ozea zein da, orain arte nolabait neurri handian, segurena lehen gaiak engainatu gaitula. Eta orduan, lehen aitzuloekin eta trikuarrin sakaben banaketarekin nolabait gertatzen da nantzera, honekin ere, igual, pixka bat ezatuta egon gehitxututa, ez gerarako gai izan, eta ikusten dut oso zaila nolabait horrelakoak aurkitzea, baina, egongo dira, baina oso zaila ikusten dut aurkitzea. Eta berdin, igual, area ezberdinetan ere, esate bateko, baztanen da dauden herriak dira askozaz gogorragoak, eta ez dira, esate bateko, Idiazabala da taunen da aurkitzen diren tipokoak edo beste toki batzutan. Orduan, askozaz biguinagoa izan da, beste area mota hori, zailagoa da egitura hori konserbatzea. Eta gero gainea, baldin bat zeuden arlauza onak jarrita, oso normala izango litzaka, desterak edo zorrozteko harriak eta egiteko, eramaten da izatea. Esate bateko, eta unalde hortan hori asko gertatzen da, ganbaretako arlauzekin da. Beharrera bilpan bat izatea, harri horiekin edo... Eta orduan zuk ez duzu aurkitzen dezer. Bilatzen dituzu, txiripa batez aurkitzen badezu zerbait hori izan da txiripa bat. Zerre, aipatu dezun hortan inguruan badaude erromatarren garaiko aztarnak, ez da? Aipatu dituzu? Daude bi txabola, burdinaroaren ondoreko bi zehaurik ere hor daude, ikusten dezuna eta gertu dago Goiertaroko beste txabola gutxienez. Bakarrik horik ez direla danak landu, egin dira zundaketak nolabait jakitzeko ezer dagoen. Horrek esan nahi du nolabait ere hildortatik junda jarraipen bat egon dela, ez? Dudarik gabe. Dudarik gabe, dokumentatuta gertzen baldin bada, 14. mendean ingurua, eta lehenagoko hilobia, ez da gero gertatzen da, erromatar garaian, 6 hilobirak eta mota egingo zituzten. Lapikotxo baten sartu bat dituzte raus batzuk, bilatu zazu lapiko hori. Hori da, ia milagroa. Orduan, ez badago egitura bat handixan marra, nahiko lan dago horik aurkitzen.
zetasunarekin gainea. Zetasunarekin da, eta gero, zizkatu. kasualidadez, hilobiratu baldin badituzte, edo lurreman baldin badiete zuzenean, esan, inhumazio bat edo baldin bada, hor ez duzu aurkitzuko ez. Orduan, baina ikusten dezuna da, mendi sail horien erabileran jarraipen badagoela garbia. Eta talde hauek ze izango ziren, batez ere ganadu zaliak edo abeltzaintzan arituko ziren? Baina, bueno, hori da, mendi sail horik erabile hori eduki dutelako. Toki berean, badaude aztarna batzu zaharragoak, esate bateko holozenoaren haserakoak edo paleolitoaren bukaerakoak hori izango ziren ehiztari biltzaileak. Baina hauen kasuan, ez dago meategirik inguruan, ez dakitzen, orduan, aukera hori izango litzake. Otutzen zait, suharria kanpotik ekartzen duten modun ere, agian beste zeozarrek argiko zutela, edo janaria, o auskalo. Bai, eta apaingailuak, eta esate bateko. Suharriaren, hemen Aralarko suharrien jatorria gehien izaten da kostaldekoa eta urbasaldekoa. Eta hori logikoa da, zatek urbas oso gertu dago, eta kostaldekoa izan zitekela. Baina, esate bateko erromata garaiko txagola horietan aurkitu dira tudelaldeko zatipare bat eta baita landetakoak ere. Orduan, baina garai horretan norma da, zatek gero behirazko apaingailun bat, eraztun zati bat eta bat zeuden. Orduan askotan ere uste baino harreman estuago zituzten, ez? Inguruko lurraldekin eta bar. Azken baten, hor dagoen jendea, adibidez zuka ez dazten dezunean, suherria, trikuarri batzuetako ikusten zu, asko tudelaldekoa dela. Baina tudelako suherria zer zen, beste baina asko ezaz hobeagoa, itxuraz ez, orduan zergatioa agertzen da. Eta beste nantzekoan esan suharri arribago gorra, esaten bedezu beta batzuk berezia dituela, edo badaude batzuk oso berezia, baina horrek ez dauka horrelako ezaguarririk. Orduan gertazitzeken, larre beharren zeudenak eurek izatea. Eta orduan eak etortzea iparraldera. Larre bila. Ez dakit beste galderen bat edo badagon, edo zalantzaren bat, edo... Bueno, bestela horrela utziko dugu, eta... Hasteko eskerrak eman berriro, bera etortzagatik eta hitzaldia emategatik. Eta beste aldetik, gonbidatzea hurrengo hitzaldira. Hurrengo hitzaldia izango da otsailaren 25an, hilabete barru edo. Eta kasu hortan izango dugu Denis Alvarez, Gipuzkoako erromatar garaiko zenbait xehetasun emanez. Beritzaldian izenburua hauxe da, Gipuzkoa historian sartzen da, erromatar konkista eta integraziorako bideak. Bea ez da batez ere dokumentazioan oinarritzen da, ez da arkeologa eta batez ere historialaria da, eta bere ikuspegia emango digu. Beraz, gonbidatuak zaudete, eta ordura arte, eta mila esker etortzeagatik. Borradore bat. Hau ez zela azkeneko.